Hementxe gaude, askoikin egin dugu hitzordua historiko batekin. Tomas, Epelde, trikitixarekin nola zizi? Gaztei. Gaztetatik. Pentsaizek hemen enean 15 urtekin egin ja, lehenengoa. 15 urtekin ja lehenengo erromeria. Eta ikasten, noiz hasi zinen? Ikasten, negatik jasa, atxe jotzen zin baina, edutzuak kaso egiten. Ze garai hartan esan egon irakaslerik edo zer, edo aitari entzunda eta hortik aurrea. Gutxi. Gutxi. Ez da maneto fonda, ez gaio da zagal. Entzunda. Belarriz. Eta Epelde nola hasten da plazetan emanaldiak eskaintzen? Hori, txapelketatik. Ez zitu ondu jegoan txapelketik. Euskal Herriko txapelketa eta hola. Ba, donostin joan. Eta zuen horrekin jaten zinan, pandero jolean hori izaten zen. Anaiekin lehenengo. Anaiakin? Gero iturbide, handagin asko izan. Osea, landak handa, iturbide, amekatxu izan dituzu zurekin batea. Berazti. Lagina, anaizte asko zindianik. Eta garai hartako erromeriak nolakoak izaten zian? Garai hartan nahi joan, festa zinen unetan. Neguene berrimerrin. Erromeri mordua, neguene? Erromeri egituan. Igande atzaldeguak edo nola izaten zian? Igande atzaldin bai. Eta plaza haietan, garai hartako plazatan, nola dantzatzen zuen jendeak? Lotuta, solte... Hamenetan sueltoko joan. Suelto? Beste lego askotan ego, Baina, zuri ere, ala nagusitan ja, etorri zitzaizun loraldia. Zezukero, Angelekin batu, Angel Arraina egin, eta derrepentean kupela atera zenuen. Hori nola izan zen? Lehen erute zan kupela zaiten. Da, nik egin zuen dan aldau. Zeagin aiguan lehenengo hau saltzetakin. Saltzetekin. Da, aiba, dios, hemen soño txazigo da. Egitzen, arakun, da, saltzetakin aiguan da, zoze fizi atatzen aiguan nubai da. Hori izin aldi guen da, nahi bantzean, da, nik segituz, da, jo beste pusketa da alaxetan joan da. Nik hori inean, iluetin eta gautu zen, saltzetak, eta gero neukin. Eta gero hori kantuak grabatu, diskoan, eta kristolako arrakazta. Bada izan da neon, zehatik hau txaitxela, deitu ziela, magritik, irubizioa guteko. Zuen joateko irubizioa? Bai, ba. Hori nola? Nola, errezai hori, kakta mehar duzien, baina gindula, 5 laun. Boslan joateko irubizioa. Erdiaz kantak edula gaina. Eta hori ze urtetan edo, noiz izan zan hori? Hori disku egin du nahi. Hoi, Disku egin joan geutana. Are letrak eta ni musikia. Eta ordu behar duzian. Bueno, eta Tomasek ze trikitixa du nahiago? Lehengo trikitixa zaharra, edo gaur egun entzuten dana eta gauza berriak eta zer nahiago zuzuk? Nik gaur izin dian. Gu lehengo zaharren egulo mazabau. Bai, lehengoa nahiago? Nahiago, ezin diau beste egita. Segiten zu trikitixa jotzen? Eba, gutxi. Gutxi. Ez que, uste asko joa, Gero lehen edo asko nio talatxiko eta. Latzeko grua jauzik. Nik uste dut, Tomas, saiotxoa bukatzeko erarik edo modurik onena dela, piezatxoa jotzea. Ea ba. Nion artean joko? Asmako aldau. Nietzako gore bat izango da. Ea ba.